dinosaurioak dira, baina hil zirenean geratu ziren beraien hankak eta beraien gorputzako gauzak eta geratu dira lurrean eta ari dira aurkitzen. Dinosaurioak defenditzen ziren hortzarekin. Bai, pintxotekin eta izatxarekin. Dinosaurio batzuk ziren handia eta batzuk zikiak. Ziren haragi jaleak eta besteak belar jaleak. Etorri zen meteorito bat eta dinosaurio batzuk hil ziren, baina uretakoak ez. Dinosaurioak arrotxetatik jaiotzen dira. Dinosaurioen guztiak ikastorala